¿Qué pasó? Ordenando. ¿Qué pasó, Zurriana, esta guiñor? Bueno, dan a playa jungo ziran. Niri chiberria naiz, Por cierto, miren zaila matxain. Joe. My name is Joe. Tanongo azara, Joe. I'm America, Euskal. Ni bezala. Zu bezala ez, but sorry. Zu, izkera zuzera Argentinakoa. Amerikara, ni naiz. America first. Obvio. Amerikar Trump zalean, Yankee. Of course. Trump niretzat da Euskaldurentzat hartzailuz zen moduko. Me aburre. He's a hero. Our hero. Y él me aburre. Ba, ni influenzerra naiz, eta euskalduna naiz lehen bizi, eta bai Argentinatik nator. Eta Etxepare institutuko beka batekin nator, unique in the world. Bani esan dudan bezala, oizetik nator, aidagotik. Eta ez dut inungo bekarik behar Euskal Herria datortzeko. Dirua soberan baitu. Gorror. Usurbilgo berri dakien tipo batekin, zara, too much, delako John Maia. John Maia, ez usurbilgoa. Are komendaki usurbilgo berri gehien, eta arekin geratu naiz hemen. Urbito tachera banoa, ayo yeri etxera banoa.
familia. Azkenean, dice, amiga John Mayer kantoia eman dizula. Oh, fucking John Mayer, ni zurekin askatzen dut, Tendré que creérmelo. Ba. Eta non ibili zara udara guztian, zuteli? Udara izan du, udara, jan eta edan, hemen esaten duten bezala, zurut. De jodan. Bai, Gauez ibiliko zinen, zaitu ikusi, elkarteetan gehien bat, hemengo txokotan, elkarteetan. Hemengo bizipenekin liburu bat idatzi behar dut. no, serio, begira, ni gauza guztietako festa grabatzen ibili naiz, begira zema jarraitzaile ditudan Instagramen. Voy a ser famosa. San Estebana, San Juana, Txapelketa, Eritxirolak, dantzariak. Hemingway se quedará corto. San Ferminak baina ospetiek ere. Gau pasa ikusi ditut. Oain burumakur entrenatzera. Eta beste batzuk unibertsitatera, jarrutinara buelta. Eta zu, ze kiroletan apuntatu zara? Kirola is dangerous for me, dangerous. Ni apuntatu naiz bertso eskolan. Bertso eskolan, bai, egokia zuretzat. Esaten didate, daukadala, ematen dudala, txirrita. Nezekin ez txirrita, Nik ere, udarreki ikasi dut norde. udarregi high school hemen. Zurbikoa ere, badago kultura uzurbien. Por cierto, beste zer egitegorik ez badezu, oí que hay una función, teatroa, uzurbiko batzuk, como son estos, musurbiekoak. Musurbil? Ez ditu ezagutzen. Pues en el pueblo son famosos. Bai? Bai, venite, Bueno, venite. Gazteko baratzen barerik ez du, ozkinez betea baina aspalditik ere du. Galdeko baratzen barerik ez du, ozkinez betea baina aspalditik ere du. Galdeko baratzen lorerik ez du, eta xarpota izkineko lerrorik. Galdeko intziak ikurriñak ez du, eta beste bakarrik konkolaz. Galdeko baratzen barerik ez du, ozkinez betea baina aspalditik ere du.
negua usurbilea. Pero vos qué decís? Me morí de frío. Baina, gogoratu, San Esteban partea elurreta. Gogoratzen zara, andantzara jo ginenean. Re lindo. Lastima, el riflea ekarri. El rifle, por el orto, el rifle. Lasa. Me estaba ablandando, baino Lasa. zuten nazu. Baina arrazoi eman behar dizut gauza batean. Oso gustora eman ditut paseoak eta zurekin elkarrizketak eta se me olvidó el Instagram y todo. ¡Ay, qué plan! Baina, usurbilea bat dut, zagardoa, alkate. Oí algo, ¿magatzen? Digo, bidatzen zaitu. No, sí. Yo no tengo plata. Izango zen efronteko soldadu, mendian arrastean zatitu nahi zalu, rokaren iztenean ere ikazatu, baina zenurtean duzazek zabadu, norraldatzen da gehian mundua labu, norraldatzen da gehian mundua labu. Norraldatzen da gehian mundua labu, norraldatzen da gehian
behar dizut niri ere negua azkar pasatzailara. Baina, azte zentutan naburri un poco. Kun sartu zinen? Aste santutan joan nintzen Arantzazura. Artzain? Arantzazu ginen, Fraidiek ginen, gure aita errezatzen. Eta Entiendo. bide batez Janeta edo. Behatik dago tarteko gazta. Nire liburuan idazteko, nire esperientzi gastronomikoa idatzeko dut. Comprendo. Yo me aburrí un poco. Usurbil estaba muerto. Hasta zentutan denak joaten dira. Landetara, edo Pirineetara. No comprendo. Zea, raro, Usurbildarrak landetara, edo Pirineotara. Plaza ingurua estaba muerto. Zea, raro. Baina me alegré. Orain jaula berria dator, kulturaldia. Eta ekimen pilo bat ditugu. Elkarrekin egin ditzakegu gauza pilo bat. Nahi nizuke gauz bat zer. Miranteria. Ez naiz makurtuko gero altxa egin behar da. Doña, por poner algo. Me estoy poniendo nerviosa. Miranteria. Agur. Nahi zenduke nirekin aurtengo sagarregunen zerbitzen nirekin atera. Zurekin dagoeneko zeruraino. Decía no, eres ánimo perfecto.
bezala sentitzen gerako eta... Oh, yeah. Bira zemalai. Oina izango zuen. Bertan geratzen gera. Wait. Pasó. Baina, nola diozu, bertan? Mira, Celia. Yo entendí eso. Ni goizera itzuli behar du emaztea eta semea ditu. No dijiste. Yo siempre gaizki ulertzen dut. I'm sorry. I'm sorry. Era boludo. Bueno. Ia zuzeneko izan dezute, ez da dena ikusi. Lo que decía, bertan geratzen ezela, mundialak zarete usurbil, eskerrik asko.